inbigo identifikaba espezia, eta esan zedabien eitzen. Ba, igual da errutzen, igual da beran txiki babesten, da jateku topetan, da bil kortejo eitzen. Basuen zailagoa da zoze topatie. Kamera hauek kalitate nahiko, nahakote, orduan nik uste mereziula hurbiltzie ondo ikusteko animalizia. Batez be, daukezulako biotopo desberdinetako kamara, daukezu hemen paduran, daukezu basuen, daukezu gune desberdinetan. Hemen azken baten zabiz, tempora gurtuzen begire, bebain zeinke jolastegu bebai askotan mareakin, ze mareak gora datorrela, eurek bai etorritzen diez. Askotan, eta etxegu apur bat hori biztazukein, paduran zier batez be kamaren kontrolak, ikusteko jasoz agertzen dan, eta gero babasun da mugimendu detektau eta tak, dauen mugimendu ia zertan. 8 orduk goien, behiatzen, apunteu, eta gero ja itzen dugu relebo beste 8 orduk, eta ja geure bizi zaitzen dugu, bino 8 ordu horiek adi oten geha. Orduan udaleko moduko batean zaudete, ez? Bai, ze azken baten ordu asko dia.